LH bat eta bi mailako ikasleek lelo batzuk atera ditugu, geran landutako ipuin batzuetatik, lehenengo maila. Ondoren, hirugarren mailakoek Kalkutako Ama Teresari buruz landutakoa azalduko digute. Isiltasuna porra, mesedez. Kaixo, Kalkutako Ama Teresaren bizitza azalduko dizuegu. Mazedoniako Errepublikan jaio zen. 8 urterekin bere aita hil zen. Monja katolikoa izan zen eta 18 urterekin ikasten hasi zen. behar gehien dutenei lagundu zien. Nobel saria 1969ko urriaren 17an jaso zuen. Kalkutako Ama Teresak Nobel sari bat irabazi zuen. Konturatu zen, umeei laguntzea oso garrantzitsua zela. Eta ume txiroei laguntzen zion. Txalo, mesedez. Jarraian, laugarren, bosgarren eta seigarren mailakoek egin dezagun bakea proiektuaren barruan landutako giza-harremanak baketsuei buruzko azalpena emango dizkigute. Txoko honetan bakea lortu dugu, agertzen diren hainbat osagai erabiliz. Empatia, eskuzabaltasuna, maitasuna, laguntasuna, errespetua, konfidantza eta abar. Gure leku baketsu hau munduan zehar zabaldu nahi dugu, lurra planeta osoan bakea eratzeko. Prestan zaudete gurekin esku hartzeko?
bosgarren mailan bakea zer den eta nola zabaldu behar den landu dugu. Horretaz gain, genero ezberdintsuak sortzen dituen gatazkak amaitu nahi ditugu. Zer da bakea guretzat? Guretzat bakea denon artean laguntza eta maitatzea da. Maitasuna beharrezkoa da munduan, eta horregatik borrokaren bidea alde batera utzi eta maitasunaren bidea jarraituko dugu. Bakea denok berdinak garela esan nahi du. Altua labasua izatea, gure janskera, betaurrekoak eramatea ala ez berdin du. Bakea denok onartzea eta errespetatzea da. Denok berdinak gara. Bakea munduan oreka bat dagoela esan nahi du. Hau da, guztiak eskubide berdinak ditugula. Gure nahia pobreziarekin, arrazarekin eta matxismoarekin bukatzea da. Nesken eta mutilen artean berdintasuna dago, eta hori lortzeko aukera berdinak eduki behar dituzte. Neskak eta mutila gaitasun handiak ditugu. Ez du inporta neska garen ala mutila garen. Dena gauza batean ona gara. Denok zaletasun ezberdinak ditugu, naiz edo neska edo mutila izan. Estereotipoak ez ditugu atsegin, libre izan nahi dugu gure izaera aukeratzeko. Etorkizena aukeratzeko libre izan nahi dugu. Bizimodu edo lan mota aukeratzeko gure eskuan dago. LHSiko ikasleek eremu bat aukeratu dugu. Gure esaldia denok gara berdinak. Hau betetzeko jarraibide batzuk idatzi ditugu. Jarraibideak hurrengoak dira. Kultura desberdinetako pertsonak harreman ona eduki behar dugu eta denok kultura errespeta behar dugu. Beste kultura bateko izan arren berarekin egon algara. Ez sindikatu itxuragatik. Gure kultura ez da bakarra dena da gure maitasuna beste kulturak errespetatuz. Denok berdinak sentitzeko elkarrekin egon behar gara. Beste kulturak errespetatu eta lagundu. Denok berdinak garenez, atzerritarrei ongi etorri eman behar diogu eta harremandu egin behar gara. Denok berdinak garenez, gure artean defendatu eta lagundu egin behar gara. Denok berdinak garenez, elkarrekin jolastu eta kirola egin behar dugu.